Ezbehar kopuruak nabarmen egin du behera azken urte hauetan, baina hala eta guztiz ere, bide segurtasuna indartzeko beharrezkoa da neurri berriak martxan jartzea. Adibidez, tartean batezbesteko abiadura kontrolatzea. Sedetzatu, ibilgailuek errepidean duten batezbesteko abiadura murriztea. Izan ere, gehiegizko abiadura edo abiadura desegokiak sortzen baititu, batipat, heriotza istripuak. Eusko Jaurlaritzako trafiko zuzendaritzak hautatutako tartea lehendabiziko batezbesteko abiaduraren kontrola kokatzeko bat nazionalean dago, Ordizia eta Irura bitartean, Gipuzkoan, Donostiarantz doan norantzkoan bakarrik. Eta hori aztertutako 4 irizpide estatistikoen arabera. Tarte horretan dagoen ezbehar kopuru orokorra, abiadurak eragindako istripu kopurua, zirkulazioaren intentsitate orokorra, eta bide bete horretan ibilgailu astunek duten portzentajea. Ohiko radarren eta tarteko radaronen artean dagoen aldea hau da. Ohikoek neurtzen dutena ibilgailuek puntu jakin batean duten abiadura dela. Eta beste honek neurtzen duena, berriz, 2 punturen arteko batezbesteko abiadura, sarrera puntutik irteera puntura, hain zuzen. Tarteko abiadura kontrola Ordiziatik Irurara bitarteko 18 km eta erdietan egiten da. Eta lehena da estatuan kanpoan egiten eta ez tuneletan. Ekipamenduak bere neurketak hasi zituen, informazioa emate aldera eta esperimentatze aldera, aurtengo martxoaren amaieran eta indarrean sartuko da ekainaren hasieran. Egokitze aldi horretan, ezbaita salaketarik jarri, autogidariek gailua ezagutu ahal izan dute, eta iragartzen duten seinaleak ere bai. Kontrol sistemak 2 kamera ditu, flash infragorria eta bisio artifiziala dutenak, eta zaindu beharreko sektorearen hasieran eta amaieran jarrita daude. Matrikulak ezagutzeko sistema bat eta erloju bat dauzkate kamerek. Lehen kamera ekipamenduaren paretik ibilgailua pasatzean, honek matrikula irakurtzen du, eta ordua apuntatzen du. Eta gauza bera egiten du bigarren kamera ekipamenduak, tartearen amaieran dagoenak. Turismo eta ziklomotorrentzat onarturiko abiadura maximoa 100 km/h da. Eta 80 km/h, 3.500 kilogramoko masa maximo onartutik gorakoentzat. 2 puntuetan erregistratutako informazioa Euskadiko trafikoak kudeatzeko zentrora bidaltzen da, eta bertako sistema informatikoek denbora neurtzen dute, eta hartutako abiadura. Ibilbide denborak eta beraz aztertutako ibilgailuaren batezbesteko abiadurak onartutako muga gainditzen badu, gidari arau hauslea zigortuko da. Tarteko abiadura kontrolatzeko sistema berri honek ez du zigortzen une jakin bateko arreta falta, baizik eta onartutako abiadura mugatik gorako zirkulazioa, denbora eta espazio luzeagoan, kasu honetan 19 km eta erdi dira. Indarrean sartzearekin eta abiadura kontrolatzearekin, Eusko Jaurlaritzako trafiko zuzendaritzak zirkulazio ugariko tarte honetan, ibilgailuen arteko abiadura banaketa erregularragoa lortuko du, eta bideko fluxu lasaiagoa, eta horrek arrisku egoerak eta istripu kopurua murriztuko ditu. Gailuak N bateko Ordizia Irura tarteko zirkulazioa txukundu ostean, ekipamendua antzeko arazoak dituen beste tarte batera eramango da. Guztietan ere, asmo bakarra izanik, bideko segurtasuna indartzea eta ibilgailuen trafikoa baretzea.